Gazteriaren mugimendua beti izan da egoskor, justiziaren bila doana, egiari zor, bat botarren beste berri bat, sortzen da hemen eta hor, loreak mozten dituzte baina, uda berria badator. Harri bat jausten den momentuan, ipini beste harria. Gaztetxe gabe auzo batean, baita egoera larria. Berriak sortzen nola artista, den beti Euskal Herria. Nere ustetan iralan sortu behar da kukutza berria. Kastainara ezek liburu batzuk erre aspaldian jaio, eta azkunan garaian berriz kukutza itxi arraio. Batzuek itxi ala hemen, beste batzuk dira jaio. Bilbok badauka arazotxo bat, alkatea deitzen zaio. Zorionean ordea Bilbon badabil hainbat pirata. Udaletxean ez da egon behar izateko demokrata. Zaborren gaiak ta gaztetxenak badaukate antz galanta. Aterikate lantzen den hori beti birziklatzen data. Bat bota eta beste hartu, enpresa ala almazen. Gure asmoa ona da eta denok elkartu gaitezen. Okupazioa bidea bada legezko ezpada hain zuzen. Utz diezaguten gu gazte hori, gure herriaz okupatzen. Orain ja...